Nire izena Aitor Beltran da, 43 urte ditut, donostiarra naiz, aktorea eta musikaria. Eta, bueno, ostiralean estrenatuko dugu Soinu Jolaren semea pelikula. Nik irakurri nuen antzerki obra montatu behar genuenean. Eta benetan, asko gustatu zitzaidan. Pentsatu nuen eskerrak antzerki obra behin behar dugula eta irakurri dela novela hau iruditu zitzaidan maixulan bat. Gero berriz pelikula egiteko, berriz irakurri nuen, eta iruditzen zait Atxagaren prosa arina eta sentikorra eta bueno, oso personalan prosa hau ikaragarria dela, benetan. Aktore batentzat oso ondo idatzia dago, pertsonaiak oso ondo sortua daude eta horrek beti emate dizu errestasun bat, erramenta on bat hori antzesteko. Hala ere kontuan hartu beharra dago guk egin genula historia honen antzerki obra. Bai Fernando Bernuez zuzendariak, bai Iñaki Ricarte aktoreak, Joseba Paolaza, Mireia Gabilondo, Asier Hernández, eta bar, denak pelikulan parte hartu dutenak, egin genuen antzerki obra. Eta bai Iñakik eta bai nik egiten genuen pertsona ibera. Nik egiten nuen Daviden papera, gaztea, eta orain egin dut Daviden papera heldua. Eta, bueno, lagungarria izan da. Beste inongo traba, eta erantzunkizun puntu bat izan arren lagungarria da, erabat, gidoi oso ona da, literatura ona beti da aldeko. Karo, guk antzerki obra montatu genuen 2012an. Orduan egiten genuen pertsonai gazteen papera eta nolabait gordetzen ditut oroitzapen errealak. Nahiz eta fikziozkoak izan, orduan badaude momentu batzu filmean nun gogoratzen duten pertsonaiak gogoratzen zera taberna hartara joan ginenean eta telefonoz deitu zenuenean eta karo, guk estena horiek egiten genitun. Telefonoz deitzen genuen, taberna batean, tal. Orduan, bai Iñakik eta bai nik, geneukan oroimen bat, dakizu. Orduan oso kuriosoa zen, nola bat zegoen atzean errealidade bat, eta oso jostagarria zen horrekin ibiltzea. Antzerkian historia osoa kontatzen duzu, hasi eta bukatu, orden kronologiko eta logiko batean. Ez daukazu intermediariorik ikusle gogoaren artean. Zu kontatzen duzu kamera zuzea, soinua zuzea, eta horrek beste egoteko modu bat ematen dizu. Pelikula batean zuzea tresnatxo bat. Ez dago zure esku kontatzen duzun guzti hori. Orduan, bueno, askoz eta polikiago joan barra dakoazu, estena bat rodatzeko askotan egun osoa pasatzen duzu, baina, bueno, egiten da eta puntu oso ondo. Kontuan hartu ordu terdiko pelikula badela. Eta liburua kontatzen duen guztia ezin dugula gu kontatu filme batean. Adar asko dituen historia bada, pertsonai asko. 40 urteko historia kontatzen du liburuak. Eta nolabait, bai antzerki obra eta bai filma egiteko gauza askori agur esan behar izan diogu. Baina, filmak ematen dizkizu beste gauza batzu. Ematen dizu haragia. Ematen dizu ikusten dezula, paisaiak ikusten dituzula, denbora aurrera doala ikusten dezula, nola pertsonaje batek 20 urte ditu, gero 30, gero 40, gero 50, dena zure aurrean gertatzen da. Historiare oso zine historia da. Akzioa dauka, paisai eta estenatoki desberdin asko, Obaba ikustea nola dan, oso ondo sortu dago nire iritziz. Kalifornia esan behar dago, baina ez dugula Kalifornian rodatu. Naparroan rodatzen ibili ginean, baina, bueno, emaitza xente ona izan dela, pentsatzen dugu. Zinemaldi hau berezia da, beste zinema eta kultur konpromesutaz aparte badaitu beste konpromesu batzu, oso beharrezkoak gaur egun, eta parte hartzea horrelako zinemaldi batean personalki niretzat benetan pozgarria dela. Bueno, nolabait lehioak jarri
askotan orain arte egon ez dian lekutan. Eta argia eman beste errealitate batzuei, zineak daukan alderdi edukatiboa, nolabait horrelako zinemaldi batean ageriago dago. Niri oso interesgarria iruditu zait beti zinemaldi hau. Orduan, ilusio handia daukagu, pelikula hau berezia da denontzat, lagunen artean egindakoa, novela puska hau kontatzen dugu eta niretzako ez da beste filma bat izan, orduan espero dut benetan pelikula harrera hona dukitzea.